Bueno, bideo honetan ikusiko dugu zelan kalkulatzen diren probabilitateak kontingentzia tabla batetik abiatuta. Eta, irakurriko dugu lehenengo hemen jarri dugun adibidea. Esaten du, kafetegi batean 12 gizon eta 10 emakume daude, haietatik 7 gizon eta 4 emakume kafea hartzen ari dira. Pertsona bat ausaz aukeratuta, kalkulatu ze probabilitate dagoen kafea hartzen ari den emakumea izateko. Orduan, eskatzen diguten probabilidadea da aldi berean, kafea hartu eta emakumea izatearen probabilidadea. Bai? Orduan, horretarako lehenengo eta behin egin beharko genduan kontingentzia taula. Zelan egiten da? Begira. Lehenengo eta behin ikusi behar ditugu zeintzuk direzen aztertzen diren ezaugarriak. Nik azpimarratu ditut. Bai? Alde batetik ditugu gizonezkoak eta emakumezkoak eta beste alde batetik kafea hartzen ari direnak edo kafea hartzen ez dabenak. Orduan, begira, gizonezkoak eta emakumezkoak zutabetan jarri ditugu, kafea hartzen dutenak eta ez dutenak hartzen errenkadetan. Alderantziz egiten baduzu ere, ondo dago. Orduan, ondoren, taula betetzen joan gara. Orduan, esaten badigute 12 gizon daudela eta 10 emakume, guztizkoetan jarriko ditugu 12 gizon eta 10 emakume. Esaten badigute 7 gizonek kafea hartzen dutela, gizon eta kafea hartu laukitxoan jarriko dugu 7. Orduan, 12 gizon guztira baldin badaude eta 7 kafea hartzen badabe, 5 ez dabe kafea hartzen. Horrela joan beharko ginateke taula guztia osatzen. Orduan, orain, zelan kalkulatu konposizio honen probabilitatea. Ze hau printzipioz gertaera konposatua da. Bai? Zer gertatzen da hemen? Hemen, kontingentzia taulak egiten duena da, nik bi aldagai sartu arren, ikusten dozue hau sarrera biko taula bat dela, orduan, bi aldagai sartu arren, kontingentzia taulak bi aldagai hauek bateratu egiten ditu. Eta orduan, gertaera simpleak izango balira bezala kalkulatu behar ditugu. Hau da, Laplacen legearen bidez. Orduan, Laplacen legea gogoratu dela aldeko kasuak zati kasu posible guztiak. Beraz, zeintzuk dira aldi berean kafea hartu eta emakumezkoak direnak. Kafea hartu eta emakumea izan aldeko kasuak izango lirateke 4. Eta guztizko kasuak 22. Beraz, 4 zati 22. Horrela besterik gabe. Ikusten duzuen bezala kontingentzia tabla bat daukagunean probabilitateak zuzenean kalkulatzen dira. Orduan, egingo dugu beste adibide bat. Imaginatu pertsona bat ausaz aukeratuta galdetzen dizuedala zein dan gizona izateko probabilidadea. Orduan, kasu honetan, zeintzuk izango lirateke aldeko kasuak. Gizonezkoak dira 12 gizon daude guztira. Eta guztira zenbat pertsona daude? 22. Orduan, 12 22-ren edo 6 11-aren. Beste probabilitate bat kalkulatuko dugu. Imaginatu, eskatzen dizuedala, kafea, pertsona bat ausaz hartuta, pertsona hori kafea hartzearen probabilidadea jakinda emakumezkoa dela. Zer gertatzen da hemen? Nik aldez aurretik esaten dizuet pertsona hori emakumea dela. Eta orduan kalkulatu behar dozue kafea hartzearen probabilidadea. Baldintza bat sartzen dugunean, zer da egin behar duguna? Begira, emakumezkoa dela esaten badizuet, egin behar dozuena da beste aukera guztiak deskartatu. Orduan, emakumezkoekin bakarrik geratu behar gara. Eta beste aukera guztiak deskartatu behar ditugu. Eta orain, emakumezkoen artean, zein izango litzateke kafea hartzearen probabilidadea? 4 zati 10. Ikusten duzue 4 zati 10 edo 2 5. Hau da, benik baldintza bat daukadanean, egin behar dudana da baldintzarekin bakarrik geratu. Beste aukera guztiak deskartatzen ditut. Eta gero baldintzaren barruan, kalkulatu behar dudan probabilitatea, kalkulatuko dut Laplacen legearen bidez. 4 zati 10 kasu honetan. Kalkulatuko dugu orain desberdintasuna ikusteko zein izango litzatekeen kafea hartzearen probabilidadea. Horrela, kafea hartzearen probabilidade osoa. Kasu honetan ez ditugu deskartatu behar, ez dugu ezer deskartatu behar, Orduan, zein izango litzateke kafea hartzearen probabilidadea? Zenbat daude kafea hartzen dutenak? Kafea hartzen dutenak daude 11. Beraz, 11. Zati 22, guztira 22 kasu ditugulako. Beraz, 11 22-ren edo 1 2-ren. Orduan, begira, gauzatxu bat. Hemen ikusten dozuen bezala, bi probabilitate hauek desberdinak dira.
Kafe hartzearen probabilidadea da 0,5. Baina kafe hartzearena jakinda emakumezkoa dela, aukeratu dugun pertsona, orduan da 2/5. Zer esan nahi du horrek? Begira, emakumezkoa izatea edo ez izatea nolabait eragiten duela kafe hartzearen probabilitatean. Ze baldintza ez dugunean jarri, probabilitatea izan da 0,5. Baina emakumezkoa izatearen baldintza jarri dugunean, probabilitatea aldatu egin da. Orduan argi dago bi aldagai hauen artean nolabaiteko erlazioa dagoela edo eragina dagoela. Orduan esango dugu bi aldagai hauek direla menpekoak. Momentu bat, aldagaiak dira menpekoak. Orduan hau izango litzateke modu bat, bi aldagaiak menpekoak diren edo ez aztertzeko. Listo. Goaz adibide bategaz hurrengo diapositiban. Goaz adibide hau irakurtzera. Esaten du, 15 gizon eta 18 emakumeko talde batean, 6 gizonek eta 4 emakumek bi hizkuntz hitz egiten dituzte. Hauzaz pertsona bat aukeratuta, kalkulatu ze probabilitate dagoen bi hizkuntza hitz egiten ez dituen emakumea izateko. Orduan, eskatzen diguten probabilidadea da pertsona bat hauzaz aukeratuta, emakumea eta bi hizkuntz ez hitz egitearen probabilidadea. Hau da, aldi berean bete behar ditu bi ezaugarri hauek, emakumea izatea eta bi hizkuntz ez hitz egitea. Orduan, lehenengo eta behin kontingentzia taula bat egingo dugu. Kontingentzia taula honetan jarriko ditugu aztertzen ditugun bi aldagaiak. Orduan, hemen guztizkoak joango lirateke, eta orduan hemen ditugu emakumeak, hemen gizonezkoak, hemen bi hizkuntz hitz egiten dituztenak eta hemen bi hizkuntz hitz egiten ez dituztenak. Orduan, esaten badigute 15 gizon daudela, guztira 15 gizon hemen jarriko dugu. Eta 18 emakume, beraz, guztira 18 emakume. Honek esan nahi du guztira 33 pertsona ditugula. 6 gizonek eta 4 emakumek bi hizkuntza egiten dabez. Bi hizkuntza hitz egiten dabez. Orduan, 6 gizon eta 4 emakume, bi hizkuntz. Beraz, bi hizkuntz hitz egiten ez dituzten emakumeak izango dira 14. Eta gizonak 9. Horrek esan nahi du guztira hemen 23 jarri behar dugula eta hemen 10. Orduan, esan bezala, kontingentzia taularen bidez kalkulatzera baldin bagoaz probabilitateak Laplacen legea aplikatu behar dugu. Beraz, aldeko kasuak zeintzuk dira, hau da, aldi berean zeintzuk dira emakumea eta bi hizkuntz hitz egiten ez dituztenak. 14. Beraz, 14 zati guztizko kasuak 33, beraz, 14, 33-ren. Orain ikusiko dugu zelan egingo genduan buruketa hau zuhaitz diagramaren bidez. Lehenengo eta behin zuhaitz diagrama osatu behar dugu. Orduan, zuhaitz diagraman lehenengo aukera da emakumezkoa izatea edo gizonezkoa izatea. Printzipioz emakume baten probabilidadea izango litzateke 18, 33-ren eta gizonezkoaren probabilidadea 15, 33-ren. Emakumezkoen artean, bi hizkuntz hitz egitearen probabilidadea izango da 4, 18-ren. Eta bi hizkuntz ez hitz egitearena izango da 14, 18-ren. Baina gizonezkoen artean, bi hizkuntz hitz egitearen probabilidadea izango da 6, 15-en eta bi hizkuntz ez hitz egitearena 9, 15-en. Hemen jarraitu baino lehenago hausnarketa bat, Ikusten dozue bi hizkuntz hitz egitearen probabilidadea aldatu egiten dela. Ez da gauza bera, bi hizkuntz hitz egitearen probabilidadea emakumezkoa baldin bada edo gizonezkoa baldin bada. Horrek esan nahi du bi aldagai hauek euren artean nolabaiteko erlazioa daukatela edo menpekoak direla, Bagoaz orduan eskatzen dana egitera, baina zuhaitz diagrama honen laguntzagaz, Orduan eskatzen digutena da emakumea eta bi hizkuntz ez hitz egitearen probabilidadea. Orduan hau badakigu konposizio bat dela. Orduan lehenengo eta behin egingo duguna izango da zuhaitz diagrama honetan aurkituko dugu bi baldintza hauek betetzen dituen bidea. Orduan bide hori izango litzateke hau. Emakumea izan eta bi hizkuntzak ez hitz egin. Orduan, zer egin behar dugu zuhaitz diagrama batean, bide batean dauden probabilitateekin, euren artean beti biderkatu. Zuhaitz diagrama baten bidean dauden probabilitateak euren artean beti biderkatu egiten dira.
Dan 18 eta 18 badoaz, geratzen zaigu 14, 33-ren. Vale. Zelan izango litzateke hau formularen bidez garatuko bagenduan, bai? Bueno, begira. Horrela izango litzateke. Emakumea eta bi hizkuntz ez hitz egitearen probabilitatea, bueno, konposizioa daukagunez hemen biderketa egin behar dugu. Orduan izango da alde batetik emakumea izatearen probabilitatea bider, bi hizkuntz ez hitz egitearen probabilitatea jakinda emakumea dela, bai? Orduan hau izango litzateke 18, 33-ren bider 14, 18-ren. Berriro ere 14 zati 33. Vale? Orduan, bueno, lehen komentatu dudana, bai? Menpekoak dira bi aldagai hauek, orduan baldintza sartu behar dugu, bai? Ze bakarrik jartzen baldin badugu bi hizkuntz ez hitz egitearen probabilitatea, hau ere izan ziteken. Orduan, nolabait zehaztu behar dugu, ez goiko hau hartu behar dugula. Zein da baldintza? Lehenengo emakume izan behar dela. Vale?